Euskalgintza ulertzeko, bizitzeko eta aldarrikatzeko modu jakin bat garatu du Jakin taldeak. Bere ekarpena ezinbestekoa da egungo euskal kulturaren aniztasuna eta hedadura ulertzeko. Gipuzkoako diputatu nagusiak, Markel Olano jaunak, emango die urrezko domina Jakin taldearen ibilbide luzean, ibide lagun izan diren Joseba Intxausti, Jose Azurmendi, Paulo Agirre Baltzategi eta Joan Mari Torrealderi. Bihotzez, zorionak. Ohore berezia da, domina hau, ohorea eta poza. Aitortza moduan hartzen dugu, jakinen lanari egin zaiona atzokoari eta gaurkoari. Mila esker. Gipuzkoako urrezko domina emanez egin nahi diogu goratzarre Jakin talde historikoari. Eta haren izenean Joseba Intxaustik, Jose Azurmendik, Paulo Agirre Baltzategik eta Joan Mari Torrealdaik egindako ekarpen handia aitortu.